Gaiztoek gaizto aurpegia daukate. Izan omen zen 19. mendean frenologia deitutako pseudozientzia, pertsonon izaera garunaren formak erabakitzen duela zioena. Franz Joseph Gol izeneko neuroanatomista zen buru. Nolako kaskezurra, halako jokaera zioen. Orain zientzia eskuan hartuta frogatu dute Cornellgo Unibertsitateko hiru psikologok gaiztoek gaizto aurpegia daukatela. 32 aurpegi hartu dituzte, gizonezkoena guztiak, hogeitaka urte dituztenenak, gaizkileak erdiak, beste erdiak inoiz deliturik egin gabeak, eta jendeak asmatu egin behar zein den zein, kriminalak zein diren bete-betean igartzen dute gehienek, 16tik 11 baleko, tankera hortako emaitza gehienak, baina ezin antzeman zer dela eta zigortu duten gaizto aurpegiaren jabea, hiltzaile, bortxatzaile, lapur, piromano, iruzurgile, trafikante. Bi ondorio nolalako atera ditu Satoshi Kanazawa psikologoak, bata, delitugileak ez direla delitu klase batean espezialtzen, batetik bestera egin dezaketela salto erraz, eta beste datu bat, emakumeek ez dietela bortxatzaileei zein diren igarri aurpegira begiratuta. Psikologoaren teoria, bortxatzaile izateko, hain zuzen ere, biktima engainatzeko azertua behar dela, haren konfiantza irabazteko. Eta gaizto aurpegiko gaiztoekin ze gertatzen den? Ba, zigor gogorragoak jasotzen dituztela. New Yorkeko unibertsitate berak kaleratutako azterketa itxura fisikoa eta epaileen erabakia lotuz. Itxusiak ederra baino gehiagotan jotze dituzte errudun, 22% gehiago jasotze dituzte kontrako epaiak. Eta itxusia gainera kondena luzeagoak jasotzen dituzte. Politek baino, bataz beste, 22 hilabete gehiago. Behavior Science and Law aldizkariak kaleratu du ikerketa, sententzietan ere edertasunak eragiten duela frogatzeko. Beste froga bat ere egin zuten American Journal of Forensic Psychologyn zabaldu zutena, gartzela zigorra jokuan denean, zioen goiburuak, eta ondorioa. Betaurrekoak dituzten zigorgileek euren aldeko epai gehiago jasotze dituzte epaimahaiak betaurrekoak izatea inteligentziaren seinale dela irizten duelako. Justizia ez dela itsua, mailua itxusia kolpatzeko.